Atxaldeon, 5 minutuko atzerapenakin, baina jazta, gaur osoko bilkura hontan egon behar den guztiak hemen gaude, eta ezoiko deialdi hontan egiten dugun osoko bilkura honi hasiera emango diogu. Bai, kasu hontan ohiko azkeneko bilkura pasaren astean izan zanez, ez daukagu ez aktarik oraindik, eta ez da ohiko deialditan ere pasatzen den dekretuen zerrenda ere, bai. Gaurkoan, ez ohiko deialdi hontan, 7 puntu izango ditugu lantzeko eta 7 horietara mugatuko ga. Bai. Bueno, lehenengoa, eta hauek badia urte bukaerarekin batera ekartzen ditugun onarpenak, 2026 urteko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda onartzea izango litzateke bai Hernaniko udalaren kasuan eta baita Ereñozuko toki entitate txikiaren kasuan. Bai. Azkenean plantilla organikoa lanpostuen zerrenda da udalangile guztiak bildu, antolatu eta hauen baldintzak zehazten dituen dokumentua. 2025ekoakin alderatuz 2026an hainbat aldaketa egin ditugu, bai, eta aldaketa aipagarrienak edo aipatuko ditut, bai. Batetik esan, aurretik programetan zeuden 2 plaza berri sortu ditugula eta hauek ja egonkortuko genituzkela gure lanpostuen zerrendan, batetik komunikazio teknikariarena eta bestetik ekonomia eta ogasun saileko administrariarena. Bestetik, hainbat aldaketa egin ditugu postu batzutako hizkuntza eskakizunetan. Hala, udaltzain agenteetan, hizkuntza eskakizuna B2 izatetik C1 izatera pasako da. Herrilanetako ofizialetan B1-etik B2 izatera, eta POien kasuan, herrilanetako POien kasuan ere, edo zerbitzu publikoetako POien kasuan ere, B1-etik B2. Honek erantzuten dio, hauek guztiak hizkuntza politika sailburutzarekin kontraste eginda daude eta oniritzea jasota dago, eta hauek erantzuten diote besteak beste lanerako hizkuntza eskakizuna behar dan minimo horri, eta bat etortzea ere, lanpostu hauetarako eskatzen dian titulazio mailekin lortzen diran hizkuntza eskakizunei. Bai, kasu batzutan ere, hizkuntza eskakizun hauek genitulako azpitik. Adibidez, posturen bateako batxiergoa eskatzen baldin bada, batxiergoa euskeraz eginezko ja C1 lortzen da, eta gure kasuan, udaltzainen kasuan, B2 genuen, ez? Orduan hor badago egokitze bat, eta baita, udal honen hizkuntza errealitatera eta herri honen hizkuntza errealitatera egokitzeko saiakera bat edo pausu bat. Bai, gero beste aldaketa pare bat egin dituguna lanpostu batean birformulazio bat egonda eta lan prebentzio teknikariaren kasuan gaur egungo beharretara hobeto egokituko dan profilan diseinatu da, eta hainbat postu ezabatu edo amortizatu ditugu eta postu hauen amortizatzea edo lotuta dago erretiroa hartuko duten eta kasu batzutan hartu duten langileen postuekin. Bai. Hauela, aldaketa esanguratsunak edo 2025eko plantilla organikoari dagozkienak, ez daitu honen inguruan zerbait esateko badagon, ez? Zuzenean bozkatzea pasako ga, eta Ereñoziko toki entitate txikikoaren kasuan lanpostu bakarra dagona, arkitekto teknikoarena, eta ez dago aldaketarik, bai. Baina bai bozkaketan, Hernaniko udalarena eta Ereñozukoak onartu behar ditugu, bai. Hortaz, bozkatza pasako ga, 2026 urteko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendaren onarpenaren aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeenak kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak EAJ eta Euskal Sozialistak udal taldeenak. Hortaz, 2026 urteko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda onartuak gelditzen dira. Lanpostuen zerrenda onartzen dugun enean ere urtero honekin batera urrengo urteko aurrekontua ere onartzen dugu. Kasu honetan ere Hernaniko udala eta Ereñozu toki entitate txikiko aurrekontuak onartuko genituzke. Prozedurei dagokionez, Ereñozuko auzo udala bera da beraien aurrekontuak onartzen dituztenak. Guk ez ditugu eztabaidatzen, guk bai bide eman behar degula, bide ematearen tramite hori egin behar degula, baina kasu honetan Hernaniko udalaren aurrekontuan zentratuko ga. Bai. Pixka bat, kontestualizatzearen, aurtengo ez, 2026ko aurrekontua 39,9 milioiko aurrekontua izango da, 2025koakin konparatuz, 4,4 txikiagoa izango da.
2026ko aurrekontuak izan du beste urtetan alderatuz kuadratzeko edo osatzeko garaian beste baldintza bat, bai? Eta izan da Espainiar Estatutik ezartzen den gastu arauarena. Gastu araua nolabait esplikatzeko edo ulertu dadin krisi garaian Espainiar Estatuak jarri zuen arau bada, nolabait udalek edo administrazio publikoak zeukaten zor publiko handia eta zeukaten gastu hori kontrolatzeko. Egia da, Hego Euskal Herriko lau lurraldetan hainbat salbuespen izan direla eta gastu arau honen aplikazioak ez zigun hainbeste eragiten, udal honen kasuan eta Hego Euskal Herrian edo udal askoren kasuan egoera finantzario ona izan degulako, hortaz ez zigun hainbeste eragiten, baino pandemiaz geroztik Hego Euskal Herriko lurraldeetan ere salbuespen horiek ere ezabatu egin dira. Hortaz, Espainiar Estatuan ezarrita dauden arauak bere hortan bete behar ditugu guk ere bai. Honek zer esan nahi du praktikan? 2026ko aurrekontuak erreferentziatzat hartzen dula 2025ko aurrekontua eta horrek gastu muga bat markatzen dula. Naiz eta gure egoera finantzera ona izan, naiz eta nolabait ere egonkortasun finantzera izan eta dirua izan, ezin degula nahi adina gastatu edo beharko genukena edo irudituko litzegukena eta osoko bilkura honek onartuko lukena. Baizik, eta gastu hori edo aurrekontu horren diseinua muga honen baitan egin behar degula. Baldintzapen hauek guztiak kontutan hartuta, udal gobernuak proposatu zuen aurrekontu proposamenak nolabait ere pare bat hildo zeuzkan. Batetik, zerbitzuen mailari eustea, hori argi ikusten dugu, askotan esaten dugu Hernaniko udalak zerbitzu estaldura oso ona daukadala, badaudela zerbitzuak gainontzeko herritan ez daudenak eta ematen ditugunak, eta hemen apostu garrantzitsua egiten dela, azkenean administrazio publikoa dalako zerbitzuen sarbide unibertsala bermatzen duen erakunde bakarra. Eta hortan indarra jartzen jarraituko dugu beti jarraitzen dugun moduan, ez? Zerbitzu estaldura mantendu eta batzuk hobetu egingo ditugu, zaintza estrategia izango da azken urteetan izaten nahi dan bezala hildo nagusienetako bat, etxeko laguntza zerbitzuaren hobekuntzarekin, batetik eta bestetik auzozaintza zerbitzua egonkortuz. Beste puntu importante bat, elkarteek herrian egiten duten lana, nabaria da eta jakina da herria bizigarria izaten elkarteek egiten duten lana, eta hortaz udalarekin hainbat elkartek duten hitzarmenetan hobekuntza batzuk aplikatuko ditugu. Eta beste bigarren hildoa edo markatu duguna aurrekontu hauetan, etorkizuneko erronkei aurre egitea izan da, ez? Eta hemen erronka nagusietako bat trantsizio ekologikoa bada, bai? Eta hor, abiatu behar ditugun pauso garrantzitsuak eman ditugu, asko dago egiteko eta egingo ditugu, bai kontsumoa murriztu eta energia berriztagarria sortzeko. Gaur justu bertan eduki dugu energia eta klima planaren aurkezpena eta plan hortan argi gelditu da. Urteetan zehar Hernaniko udalak apostua egin dula, neurri desberdinak hartu ditula, plan desberdinak ejekutatu ditula, eta gaur egun eman dian pauso hoiei esker, gaudela etorkizuna behi da legeak ezartzen dizkigun helburuak, baino anbiziotsuagoak dian helburuak markatzeko, ez? Eta hori bada, aurretik egindako lan guztiari esker. Baina esan bezala, ez da bukatu, hau importantea da, jarraitu behar dugu eta aurrekontu hauen hildo nagusietako bat izango da. Eta bestetik, herria egokitzen jarraitzarena, ez? Eta herria egokitzen jarraitzeko proiektuak eta obrek jarraipena izango dute, bestak beste 2026an dena ondo bidean Elizatxo eta Kaskoa lotuko ditun igogailuaren obrak hasiko dira, Ave Maria eta Zubipeko aldagerak eraberritzeko proiektuak lizitatu egingo ditugu, Elizatxo goiko parteko urbanizazio lanak egingo ditugu, eta Urume ikastola zarra zegonaren eremuko lurrazpiko parkinaren eta kultura ekipamendaren proiektua erabaki egingo daia eta proiektuaren redakzio hori martxan jarriko da. Honekin bigarren hildo garrantzitsuak edo hildo estrategikoak udala aurrekontu honek dituna. Guk ulertzen dugu udala aurrekontu batek ez dula urtebeteko ariketa bat bakarrik egin behar. Hau da, aurretik esaten nuna, ez? Guk erronka batzu erantzun ahal diegu aurretik egindako lanketari esker, eta aurrekontu bat diseinatzen dugunean epe labur eta ertainera ditugun erronkei erantzuteko aurrekontuak izan behar dutela, ez? Eta hola,
hola diseinatu ditugu. Bai, esan bezala proposamen hau azaroan 6an antolaketa batzordean aurkeztu genuen udal talde guztien aurrean, datu eta irizpide orokorrak azaldu genitun, eta hor gastu arauak suposatzen duen muga edo baldintzapena ere azaldu genuen. Hor aipatu genuen partida berriak sortzeak zailtasun handiak izan zitzakela, baina proposamenak landu genitzakela eta jada sortuak zeuden partidetan lekua euki zezaketela, baldin eta nolakoak zian eskarak. Eta horrekin lotuta eta lehen esandako idearekin bat etorriz, hau da, aurrekontu batek ez diola erantzun behar bakarrik urtebeteko ekitaldiari, baizik eta ikuspegi auki behar dutela epe labur eta ertaineko herriaren beharrak eta ildo estrategikoak markatzeko, erabaki estrategiko horiek elkarrekin eta elkarrekin adosteko lanketa markoa sistematizatzeko proposamena ere udaltaldei luzatu genien, ez? Plenotan ere askotan baloratu izan delako oso modu positiboan, modu hontan lan egiteak proiektuek eta hartu ditugun erabakiek emaitza hobeak izaten dituztela, ez? Baina hori ez da zerbait puntuala izan behar, baizik eta nola markori sistematizatzen dugun eta udaltalde guztiei, EH Bildu udaltaldetik edo gobernu taldetik proposamen hori zabaldu zen, bai? Elkarrizketak egin dira udaltalde guztiekin, zuzenketak aurkezteko epean, EAJak eta Euskal Sozialistak udaltaldeek erregistratu dituzte. Hoiek testu inguraketa egiteko hitzak, iruditzen bazaizue, ronda irikiko dugu, ohikoa da bezala txikitik handira, udaltalde bakoitzak bere posizioa adierazteko. Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai, kaixo, arratsaldeon, eta barkatu hautsa pixkat kaskarra dakat. Este año nuestro grupo no ha realizado ninguna enmienda. Los presupuestos del 26 están muy ajustados y entendimos que a partir de ahora íbamos a cambiar la forma de trabajar líneas estratégicas de nuestras políticas en común. Bien, dicho esto, nuestro grupo no va a apoyar la propuesta de presupuestos que nos ha presentado EH Bildu, entre otras por las siguientes razones. Creemos que lo destinado a vivienda es totalmente insuficiente. Se reparte más dinero a una asociación que dinamiza temas de vivienda que a la propia concejalía. 15.000 euros. 15.000 euros no es nada. En breve nos aprobarán el plan estratégico para aplicar a las zonas tensionadas y con eso, aun siendo positivo, no damos solución al problemón que tenemos con la vivienda. Hay que ser ambiciosos y apostar por vivienda pública de alquiler asequible. Llevamos muchísimos años dejando los terrenos en manos de empresas privadas y es lo que tenemos ahora. Son ellos quienes deciden. Tenemos que creernos que invertir en vivienda es invertir en la gente. Por eso volvemos a repetir, más vivienda pública de alquiler asequible, más rehabilitación de vivienda, más protección frente a los abusos, en definitiva, más visión de futuro. Tenemos una asignatura pendiente con la vivienda. Por otro lado, no compartimos el proyecto de Hernani Burujave. No compartimos que se den grandes cantidades de dinero público del presupuesto municipal y no sepamos seguir el flujo de gasto. Está bien que un grupo de ciudadanos y ciudadanas con inquietudes y preocupaciones se organicen para intentar solucionar los diferentes temas que abarca este proyecto, pero tenemos que ser muy escrupulosas con el dinero público. Sabemos el problema que se nos presenta este año 2026 y en los sucesivos años con el tema del límite de gasto. Esto supone un problema de cara a realizar inversiones. No obstante, tenemos que decir que esto igual no habría ocurrido si en años anteriores hubiésemos ejecutado más inversión. Ahora el límite sería un poco superior. En cuanto a la ejecución del 2025, tenemos que reconocer que hemos mejorado. Hemos pasado de tener en años anteriores un 26% más o menos a tener un 41% de ejecución. Podría ser mejor, pero no está nada mal. Aquí se nota la reestructuración de los diferentes departamentos, no todo es negativo. Las inversiones para el 2026 las vemos también insuficientes. No compartimos la privatización de servicios públicos. No nos cansaremos de decir que con voluntad política y valentía se podrían remunicipalizar, por ejemplo, el contrato que hoy mismo pasa por este pleno, el servicio de atención domiciliaria. Por último, pedimos voluntad política para acabar con el maltrato animal en nuestras fiestas. En la reunión que mantuvimos con el equipo de gobierno, nos trasladaron la idea de trabajar estrategias políticas. Esto nos parece bien y nuestras líneas las hemos dejado claras.
vivienda, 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 estudiar seriamente la posibilidad de remunicipalizar los servicios públicos, medio ambiente, refugios climáticos y arbolado, y no al maltrato animal. De todas formas, de las propuestas que sí que hemos hoy presentado al equipo de gobierno, tendemos la mano para que en adelante podamos trabajarlas. Eskerrik asko Jaione, Euskal Sozialistak udal taldea, Ricardo. Bai, mi esker, arratsalde on guztioi. Como ha comentado el alcalde, somos muy conscientes de la regla de gasto y lo que esto nos limita a la hora de ya no solo hacer inversiones, ¿no?, sino de distribuir el gasto del presupuesto para el año 2026. Ha comentado también las grandes líneas de cara al futuro que se plantea el ayuntamiento, que podemos compartir, como por ejemplo son los servicios sociales, ciertas obras o la sostenibilidad. Pero el problema que tenemos no son las grandes obras, sino en el cómo se aterriza. Nosotros tenemos, en ese cómo se aterriza, tenemos unos planteamientos diferentes para muchas otras obras, como por ejemplo puede ser Ave María, que nosotros en su momento propusimos hacer algo en torno a la manzana, o el Kulturgune, que también hemos planteado, bueno, pues que igual no es la mejor ubicación la que se está decidiendo. Hay propuestas en el presupuesto, como históricamente, que no compartimos. Y eso sería fácil para nosotros, por eso sería fácil para nosotros votar en contra de estos presupuestos. No compartimos cómo se desarrolla Erdani Burujabé. Consideramos que no puede ser o no puede suplantar el órgano legítimo de decisión que es este pleno. Es el ayuntamiento. No compartimos el sistema de recogida de residuos, lo hemos dicho por activa y por pasiva. Consideramos que sigue habiendo problemas de aparcamiento, hay barrios que necesitan una reurbanización. Por lo tanto, sería fácil encontrar razones para votar en contra de este presupuesto. Pero hemos querido ser útiles en esta ocasión y por eso hemos presentado pequeñas cantidades, pequeñas propuestas que consideramos que inciden en el día a día de la ciudadanía. Hemos presentado un total de 270.000 euros en enmiendas, de las cuales, tras poder hablar y bueno, trabajar conjuntamente con el equipo de gobierno, parece que hemos llegado a un acuerdo en 127.000 euros, más o menos, y son enmiendas que nosotros calificamos en torno a la movilidad y a la sostenibilidad. Enmiendas o propuestas en torno a Bidegorris, al túnel de Etxeberri, a la recta de Sagastialde, que nos hemos dado un plazo de 6 meses para ver una valoración de las intervenciones que se están haciendo en la recta de Sagastialde para poder reducir la velocidad y mejorar así la seguridad de la zona, que además tenemos la Urrescola allí. Cuestiones de accesibilidad, que parece una cosa muy pequeña, pero que los bordillos en los pasos de cebra sean más altos de 2 centímetros es muy complicado para sillas de ruedas y coches de bebés, por ejemplo. Hemos, yo creo que acordado buscar espacios para poder aportar en el próximo desarrollo de Atzietas, que nosotros consideramos que se tiene que hacer de una forma mucho más integral y natural en ese espacio. Hablamos también de algún cargador eléctrico, la posibilidad de poner algún cargador eléctrico, y parece que se va a poner en los alrededores de las piscinas exteriores, pero también de un coche compartido, aunque sea desde Ereñozu, que puede ser útil. Hemos hablado también de la posibilidad de colocar un baño público en la zona de Orona, que tendremos que analizar si es viable o no es viable. Y bueno, y así hasta, yo creo que son 12 modificaciones que hemos podido contrastar y trabajar con el equipo de gobierno. Por lo tanto, aunque consideramos, repito, que tenemos razones para votar en contra, lo que queremos es ser útiles y por eso mismo hemos presentado estas enmiendas y votaremos a favor de los presupuestos. Eskerrik asko, Ricardo. EAJ-tik, Mikel. Bai, arratsalde on guztioi. Lehenik eta behin, udal gobernuak epe luzerako diren erronka estrategikoetan elkarlanerako proposamen bat luzatu digu, aurrekontuen negoziaketaren kontestuan. Elkarlan hau legealdi honetan emaitza honekin aplikatzen ari da, jada, batzorde bereziak sortuz edota ordenantza batzuk elkarlanean landuz, eta hau dena positiboki baloratzen dugu. Eta bide honetatik jarraitzea oso egokia ikusten dugu. Aurkeztu zaizkigun 3 lan markoekin ados egon gaitezke, baina lan marko bakoitzaren gai eta lanketekin zalantzak ditugu eta
hausnarketa eta elkarrizketa gehiago eskatuko genuke eredua indarrean jarri baino lehen. Gaurko aurrekontuen bozketa zaratago, esan nahi dut. Dena dela, 2026ko kontuetara itzuliz, urten dezepzionatu xamarra gaude, eta gure boto aurkakoa izango da. 4 arrazoi nagusi ditugu erabaki hau hartzeko. Lehenengoa, 2025ko akordioan Goizeguzkiko proiektuaren egoereagatik. Goizeguzkiko eremuan orain arte oso lan polita egin dugu elkarlanean, Portu Elizatxoko igogailuaren proiektu osoa nabarmen hobetuz. Baina guk eremu hau beti ikusi dugu osotasun bat bezala. Goizeguzki, egoitza bera eta bere inguruko erabilgarriak diren guneekin igogailua eta parkea barne. Gure ustez, 2025ko lortu genuen akordioari dagokionez, Goizeguzkiko pabiloiaren gure proposamenaren akordioa itxuraz betetzen ari da, baina orain esaten zaiguna moz geratzen zaigu. Berandu gabiltza 2025ean azterketa bat burutzeko eta guk argi daukagu pabiloi itxi bat dela egokiena Goizeguzkeko erabiltzaile eta herritar oroentzat. Eta orain daukagula hori bultzatzeko aukera. Naiz eta ulertzen dugun ere udal gobernuak beste ikuspegi bat izatea. Dena dela esandako azterketa horren zai, 2026ean ez zaio jarraipen argirik aurre ikusten proiektu honi. Ez da 2028 urtean gutxienez pabiloia eraikitzeko ere. Bigarrenik, gure aurtengo zuzenketak ez onartzea. 4 exekuzio proiektu idatzi eta etorkizunean lanak gauzatzeko proposamenetatik bat partzialki bakarrik ontzat eman zaigu. Hau da, Osinagako oinezkoen zubiaren proiektu idaztea. Hau ondo dago, eta espero dugu 2026ean proiektu hau idaztea. Baina guk proposatutako 4 proiektuak 2026ean zehar 2025ko garren urteko aurrekontuen likidazioaren gerakinekin egitea proposatzen dugu. Horietako bat, aipatutako zubiaren zerikusi handia duena. Eta 2028-2029ko inbertsioetarako funtsekin burutzea aurreikustea. Esaten dut 2028-2029 eta ez 2027. Egia da, gastu arauak ez duelako utziko urte horretan inbertsio hauek hasten egitea, ez? Hirugarrenez, gastu araua berari dagokionez. Bai, egia da 2024tik bete behar dugun arau berri hau ezarri zaigula, eta udalaren aurrekontuei eragin zuzena duela, eta egia da ere gaur egun mahai gainean dauzkagu inbertsio handietan ados gaudela. Baina guk dioguna da egitasmo eta inbertsio guzti hauek aspalditik datozela, eta ez zirela zegokien garaian gauzatu eta edo eraiki. Adibidez, kulturgune berria 2011tik Urbieta-kalean gauzatzeko onartua zuen EH Bilduk jada, eta ez zuen aurrera eraman. Kaskoko lurpeko parkinari dagokionez, gaur egun eraikita egon litzateke nahi izan bazen, baina hainbat legealdiko udal gobernuen ustez, Hernaniarren ibilgailuentzat eta tokiko merkataritza bultzatzeko ez zen horrelako azpiegitura baten beharrik. Eta orain duela gutxi gora bera 3 urte iritzi aldatu eta kulturgunearen eraikinak askoan kokatzeko erabakia hartu da. Ave Mariako proiektuarekin ere berdintsu gertatzen da. Aspaldiko proiektua da, gainera gure taldeak bere garaian proposatu zuen eraikin hau jasangarritasun sektoreko jardueretako zentro bat izan zitekeela, eta proiektu hau ere atzeratzen ari da. Atzerapen guzti honek eragin handia du egungo egoera zaila azaltzeko, batez ere 2026 eta 2027ko urteena. Eta gure ustez, azken urteetako ekintza ezaren eta kudeaketa txarraren ondorioz iritsi gara egoera honetara. Hau da, honek esan nahi du, inbertsio berriak guk zuzenketetan proposatutakoak barne,
2028 urtera arte gutxienez itxaron beharra. Eta bukatzeko, aipatu da, beste udal taldeek aipatu dute, Hernani Burujabeekin ere ez gaude ados. Eta gero eta gutxiago gainera. Azken urte hauetan ari duen norabidearekin eta aurrekontuetan daukan eraginarekin. Gero eta nabarmenagoa iruditzen zaigu hernaniar gutxi batzuen esku geratzen direla arlo garrantzitsuetako erabakiak, udaletxearen eskumenen ordez. Eskerrik asko, Mikel, aipatu denei gainetik. Ni pozten naiz eta konklusio bat besteak beste. Inongo udal taldek ez du inongo proposamenik edo zuzenketarik egin zerbitzu publikoak indartzeko edo zerbitzuen hobekuntzarako. Horrekin egiten duten irakurketa da, gainontzeko udal taldeek naiz eta ez aipatu, ulertzen dezuela, zerbitzu estaldura ona daukala udalonek, ze proposamen gehigarririk ez dezu egin. Eta lehen aipatzen duna ez, bada udalonek daukan indargunetako bat, eta estaldura da ematen deguna zerbitzu berriekin. Hori bat. Gero aipatu dianak ez batzuk, esloganetik aparte eta badakigu batzutan zetokatzen den egitea, guri dagokiguna da eta beti egiten duen egun ariketa da errealitatera jeistia, ez? Errealitate bada etxe bizitzara dedikatuak ez daudela 15.000 euro, diala 257.000 euro Hernaniko udalean. Bai? Etxebizitza publikoak, Hernaniko udalak dituen etxebizitza publikoak eta tartean etxebizitza sozialak inguruko herrien ratioak baino gorago ere badaudela. Eta hor, zuek aipatzen dezuen apostuan, Elkarrekin Podemosek aipatzen duen apostuan, badakizue Florida 08 eremuan alokairuko etxebizitzak gauzatu ahal izan dadin Eusko Jaurlaritzarekin egiten ari gan lanketa. Eta hori aipatzea ahaztu egin zaizu. Ez dakigula, errealitate bihurtuko da, ez dagolako neurri handi batean gure esku, baina badakizue, hori batzordetan azaldu dugu, ez? Orokorrian ejekuzio gaitasuna eta aipatzen da, aurrektik ejekutatu ez dalako gaudela gastuarauaren egoera honetan. Gastuaraua indarran sartzen da pandemiaz geroztik, pandemia ondoren ja indarran jartzen da lurralde guztetan, hasi que azken urteetan berdin tokatuko zitzaigun gastuarauaren baitan aurrekontuak egitea. Kasu honetan urte honetan tokatu da eta gaina hau, hain dela urte bete azaldu genizuen, planifikatua zetorren kontu bat badala. Ze esaten dugu, gestiok eta kudeaketa txarra esan dezue, baina gestio eta kudeaketa txar horri esker, Hernaniko udalak daukan zerbitzu estaldura maila, herri askok ez daukatena, eta ematen ditugu herri askok ematen ez duten zerbitzuak, eta daukagu beida, etorkizunako dauden inbertsio handia eta pentsatzeko gaitasuna eta aukera. Bai? Eta hori da udalonek daukan fuerte bat, eta hori da segurazki ez, seguru egindan gestioari esker. Zerbitzu publiko indartsuak eta etorkizunera dauden erronkak egiteko gaitasunak gaur egongoak ahaztu gabe. Elkarrekin Podemosek aipatu duen kontuetako batian egia da lanketa estrategikoan eta hildo batzuk aipatu diala eta gero etxeko laguntza zerbitzuaren kontratazioaren kontua badator. Zuen proposamenetan ezin dugu bat ontzat eman. Eta da, baieztapena egiten dezuenean, estudiar seriamente la posibilidad de remunicipar los servicios públicos. Igual, zuen kasuan izango da orain arte ez dezuela serioski aztertu. Ze udal gobernua honek eta udal honen ekipo juriko eta teknikoak bai. Eta hori, baieztapen hori, ezin dugu inondik inora ontzat eman, eta ezin dugu gutxietxi udal teknikari juridikoek egin duten lana, eta ez da gobernu taldonek egin duen lana, eta ez da aurreko gobernu taldek egin dutena ere. Eta bestetik, eta honek atentzioa deitu digu, garbiketako langileen artean egiten dezuen bereizketa. Eta da, proposatzen dezuen publifikazioa da, ikastetxetako garbitzaileena bakarrik. Eta udal honen zerbitzuenpean garbitzaile askoz gehiago daude. Eta hori, desde logo, ezin dugu ontzat eman, eta horregatik, aipatu dezuet, akordiorik ez dagoela, hori ezin dugulako ontzat eman, bai. Eta gero, ados egon gaitezkelako beste kontu askotan, ez? Eta gero hemen da, etxe bizitzarenean argi eta garbi denak daukagu
garbi gure erronka nagusietako badala, gune tentsionatu izan datzeko ekintza plana, diagnostikoa eta ekintza plana aho batez onartuak daude, eta hor badaude ekintza asko eta asko martxan jarri ditugunak eta jarri beharko ditugunak, baina argi eduki behar dugunak eskumenak zeinenak dian ere. Eta udalei ezin zaigula, eta errealistak izan behar degula, udalei ezin zaila eskatu bere eskumenak ez dian kontuak. Ze gure eskumenak betetzeko bitartekoak ere behar ditugulako. Eta jakin da hildo estrategiko bat dalako, ez? Eta gero, egia da, Euskal Sozialistak egindako ariketa eskertzekoa badala. Azkeneko urtetatik honea aldaketa bat bai ikusi da egindan aurrekontuetan eta puntu errealistetan, naiz eta behin da berriz aipatu beharra izan, arrazoiak badaudela kontra egiteko, baina zorionez ez duzue kontra egin eta arrazoiak badaudelako alde egiteko, ez? Ere bai, esaten nulako. Eta gero, EAJ-tik esan dien kontuetan, ez? Gestioaren aipatu dut, inbertsioak, portzentaia batzuk aipatu dira, 2025ko inbertsioen ejekuzio maila 48%, ia. Bai, fakturak jasoa 1,32, proiektuak luzeak izaten dialako, baina 1,48. Aspaldiko urteetako handina eta goraka bidean dagoen tendentzia bat da. Bai, orduan, ondo dijoazen seinale. Goizeguzkiko parkearen azterketan egin dezue nolabait ere desadostasunak egongo balira bezala, ez, esan deguna da, itxuitxuan gauzak egin barrean aztertu eta erabilgarritasuna aztertu behar dela, arduraz jokatu behar dela zentzu hortan, eta ez onartzeagatik, ez. Oinarrian hori, aipatzen danean, ben eta berriz esango dut, ez, Hernani Burujabekin ez gaude ados, eta zuei zuzenean esan dizuet, herritarren partaidetza prozesu hobeago bat baldin badaukazue, aurkeztu eta aztertuko dugu. Hernani Burujabek 4 urte bete berri ditu. Hernani Burujabek jaso ditu rekonozimenduak. Hernani Burujabek Gipuzkoako Foru Aldundiaren subentzioak jaso ditu. Eta ez da bat ere sospetxosoa. Eta besteak beste, modu honetan eta herritarrekin elkarrekin diseinatzen eta eraikitzen egiten dian proiektuek, eta lehengoan batzordean hontaz hitzein genuen, gogoratzen balin bazeate, inpaktu ekonomiko ez gain, inpaktu sozial bat badute. Eta inpaktu sozial hori neurtzen jakin bar dugu, eta esan genizuen, eta erronkaitako bat hori da. Eta modu honetan lan egiteak inpaktu sozial bat badauka, bere garaian datuetan, Enerkomekin egindako hitzarmenak daukan bezala. Eta gogoratzen dizuet, Enerkom jaio zela, Hernani Burujabe prozesuari esker besteak beste. Bai? Berriz ere gonbitea, partaidetza maila untako arlo akademikoan, olako rekonozimendua, arlo politiko eta teknikoan olako rekonozimendua daukan mailako partaidetza prozesu egitasmorik baldin badaukazue, ongi etorri izango da, aztertuko dugu, eta valorazio positiboa baldin bada, noski martxan jarriko da. Gaur-gaurkoz, azkeneko 4 urtetan, Hernani Burujabe jaio zen 4 urte hauetan, ez da ezer jaso. Bigarren ronda irikiko dugu iruditzen baldin bazaitzue, Elkarrekin Podemosetik hasiko ga berriz, Jaione. Kaixo, nada más comentar sobre el tema de la vivienda y sobre todo en la zona de Florida 08, sí que había un edificio en el que el ayuntamiento se estaba negociando para que fuesen viviendas municipales. La última reunión de alquiler, perdón. En la última reunión se nos dijo que eso estaba casi como que no se iba a hacer porque está muy, muy complicado. Entonces, ya hemos perdido la confianza de que eso se vaya a hacer. El servicio el remunicipalizar los servicios básicos de escuelas y aurreskola, lo hemos puesto así porque esos sí son básicos. La limpieza de edificios públicos no están considerados como básicos. Este podría ser un primer paso para luego poder hacer el resto de la remunicipalización. Y sobre el tema de las zonas tensionadas, creo que la escúmena de llevar a cabo todas las medidas de las zonas tensionadas las tiene el ayuntamiento. Entonces, me imagino que tendrá que poner en práctica bastantes cosas pues, para proteger a los inquilinos.
Eskerrik asko Jaione, Euskal Sozialistak, ez da, Ricardo? Bai, bakarrikan gauza bat, zerru lehenengo hitzak izan dira esateko oposizioko alderdiek ez ditugula zerbitzu publikoei buruzko emendakinak sartu, eta hortaz badirudi daukagun zerbitzu publikoak ontzat ematen ditugula, eta horrela da, ontzat ematen ditugu, estaldura oso ona dakagu, zerbitzu publikoetan eta zerbitzu sozialetan baita, baino emendakinak ez sartzea ez du esan nahi ez ditugula hobetu behar. Urte askotan esan dugu adibidez kale garbiketa hobetu behar dugula, adibidez niri atzo kexa bat iritsi zitzaidan, esanez papelera batek leku oso konkretu batean egunean behin jasotzen dela, eta nola leku oso, jendea pasatzen den, leku oso, jende asko pasatzen dela hortikan egunero, beti betetzen dela. Eta badirudi, udalari ja eskatu diotela behin baino gehiagotan ea hori posible dan. Eta hori egiteko ez da behar kopuru, emendakin bat kopuru zehatz batekin, baizik eta lana berrantolaketa batekin. Eta berriro diot, askotan esan dugu hori beharrezkoa dela, eta ez bakarrikan kopuruak sartzea. Baina hau esan da, gu nahiago dugu behintzat gaurkoan akordioetan zentratzea, eta eskertzen dugu gobernu taldea izan duen jarrera akordioa bilatzeko. Eskerrik asko, Ricardo, AJ udal taldea, Mikel. Bai. Hildo beratik, Ricardo aipatu den bezala, zerbitzu publikoaren inguruan eta zerbitzu sozialen inguruan ez dugu ekarpenik egin zuzenketetan, baina orokorrean ados gaude Hernanik eskaintzen dituen zerbitzutan, baita adibidez zerbitzu sozialetan beste erakundeekin batera. Orduan, horrek ez du esan nahi eguneroko lanean gauzak ez direla hobetu behar, eta batzordeak ere hortarako daude urtean zehar. Eta aipatzen ditugu hainbat alditan hobetu beharreko gauzu batzuk, batez ere agian garbiketaren kontuan Ricardok esan duen bezala. Esaten duzu hobetu dela exekuzioaren ehunekoa azken urte hauetan, bai, baina guk esaten duguna da urteak daramatzagula inbertsioak aurrera eraman gabe, eta orduan orain inbertsio horiek gauzatzeko momentua iritsi omen da, baina aurretik ere horietako baten bat egin egon zitekela. Eta orain aurrikusi zitezkeen agian inbertsio berriak. Demagun Gudari plazako obra, ez? Adibidez. Eta Hernani Burujaberi buruz, bai, esaten dezute beti irekia dagoela, baina nik sentitzen dut eta guk sentitzen dugu zaila zaigula modelo hortan edo parte hartzea. Adibide bat jarriko dut. Oendala hilabete batzuk, ontzan kanpaina bat, kartelekin, uste irailean izan zela edo, bidea elkarteak sinatzen zuen, eta kartela zan ostiko bat, ez dakitzen eta esaten zan ostikoa kapitalismoari, gero aipatzen zian erakundeak, Enerkom, eta aipatzen dituzun beti tekniko arloiekin esan dizuet beti ados gaudela, baina ez degula ikusten txapel hortan barruan on behar dutenik. Baina irudia, mezua zen ostikoa. Eta nik uste olako irudiakin ez duela bat ere laguntzen jendea erakartzeko. Jende gehiago erakartzeko. Eta areta gutxiago gu pentsatzen dugun personen zat batez ere ez. Gu bezala pentsatzen duten personen zat esan nahi dut. Zagit, netzat, adibide bat agian ez da garrantzitsuena, baina
esaten dezutenean irekita dagola, ikusten dugu betiko jendea dela eta betiko jendea horrek erabakiak hartzen dituela. Eta ados nago, abogados gaude, tokiko energia komunitate proiektuekin, lehenengo sektorearen elkarteekin ere, hainbat elkarteekin, Amer bezalako elkarteekin, baina ez dugu beharrik ikusten horrelako egitura bat sortzeko, benetan. Nik uste lana egin dezakegula beste modu batetara, olako egitura bat sortu gabe. Eta proiektu guztiak aurrera aterako litzateke, gehienak, denak pentsatzen detakian. Zaintza baita ere, zaintza ere onartzen dugu, oso garrantzitsua dela. Eta udaletxeak eskaintzen du zerbitzu sozialetan zerbitzu hori, baina udaletxeak berak antolatu eta erabakiak berak hartu behar ditu. Orduan, usten dugu tokiko proiektuak aurrera atera behar dutela, baina ez dugu ikusten egitura honen beharrik. Eta gutxiago ere, olako irudia eta mezuak zabaltzen diranean jendea erakartzeko. Nik uste jendea urrundu egiten dela, olako kartelak ikusita gero. Bueno, hori da pixkat esan nuena buru jaberi buruz. Eskerrik asko, Mikel. Bueno, uste argi gelditu da eta pozten hau behingoz. Molestatzen duena da kapitalismoa kritikatza. Hori da, bai, orduan. Bakatu, Ez. Kapitalismoari ostikoa irudikatzen duen elkarte batek egindako kartela balin bada olako prozesu parte hartzaile batean parte ezatzeko arrazoia, badoz, eta askotan esan izan dugu, ez dezu EAJ-ak ulertzen da, hortan esinistia, eta partaidetzan ere esinistia Hernaniko EAJ-ak, ze esan nahi dut, Gipuzkoako Foru Aldunditik lan hildo bat badago herrietan eta bultzatzen dana. Ze EAJ-ari entzun izan diogu, partaidetza 4 urtetik ben aukeratzen gaituzte eta alkatearekin hitzorduak eskatu daitezke. Partaidetza ulertzeko modu desberdinak daude, oinarrizko beharrei erantzuteko modu desberdinak daude, argi gelditzen da EAJ-ari kapitalismoa kritikatzea ez zaiola gustatzen, eta argi dago Hernani burujabe prozesuak eginduna da, eta hori zerbitzu desberdinekin ikusi dugu, oinarrizko zerbitzuak eta oinarrizko beharrei erantzunak eman, irabazi asmorik gabeko herriko eragilekin. Eta horrek dauka izugarrizko balio soziala. Baloratu nahi ez dezuena. Nahi ez dezuena. Eta hontaz hitz egin dugu, eta hori balin bada kritika undina prozesu honek daukana, oso ondo goaz. Honekin, bozketara pasako gea, bai? Gogoratu hemen ere Ereñozuko aurrekontuak barna hartzen ditugula eta biak daudela bozketa berian, Ereñozuko aurrekontuak auzo udalak lantzen ditula eta guk tramite horri bide ematen diogula, baina horren eztabaidan ez gehala sartzen, bai? Hortaz, 2026 urteko aurrekontu orokorra onartzaren aldeko botuak, EH Bildu eta Euskal Sozialistak udaltaldeak, kontrako botuak, EAJ eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak. Hontaz, 2026ko aurrekontu orokorra onartutzat ematen da. Honekin, 3. puntura pasako gea, diru laguntzen plan estrategikoari dagokion puntua litzateke, hemen aurreko antolakuntza batzordean ere aipatu genuen, bai, Hernaniko udalak edo dozen administrazio publikoak edo zen udalek diru laguntzak eman alizateko aurretik plan estrategikoat onartu behar du 38/2003 lege orokorrak adierazten duen bezala. Orain arte indarrean daukagun diru laguntzen plan estrategikoa 2023-2025 epealdikoa da, eta orain onartzera goazenak 2026 eta 2028ko epealdia izango luke ez.
Udal batek eta gure kasun Hernaniko udalak diru laguntza tipologia oso desberdinak ematen ditugu, hasi elkartegintza bultzatzetik norbanakoaren oinarrizko beharrak erantzun ahal izateraino, denak ere interes publiko eta gardentasun baten baitan, eta plan horiek hortara bideratzen dira, ez? Gardentasun ikuspuntu batetik eta aurrekontu orekaren printzipioak errespetatuz antolatu ahal izateko diru laguntza hauek guztiak. Bai, azken ekitaldietan, azken urteetan indarren izan dugun diru laguntza plan estrategikoa litzateke, aldaketa berezirik ez dagona, ze ahalbidetzen digu gaur egun martxan ditugun diru laguntza hauek ematen jarraitza. Bai, ez da honen inguruan aipatzeko zerbait baute dagon, ez? Bozketara pasako gea ordun. Bai, barkatu, Elkarrekin Podemos, Jaione? Bueno, respecto al plan estratégico de subvenciones, nuestro grupo se va a abstener. No podemos oponernos porque hay muchas que son realmente necesarias, pero no estamos de acuerdo con algunas otras. El importe que se da a Goizeguski es insuficiente, aunque sabemos que se le ha incrementado un poco, sigue siendo insuficiente si lo comparamos con otras asociaciones con las que muchas menos actividades y reciben bastante más. Esta asociación hace una labor espectacular en la prevención de la soledad no deseada. Por otro lado, no estamos de acuerdo en subvencionar asociaciones como Echegura, Bertatik Elikatuz, Bidea, Elkartea. Sobre estas asociaciones nos gustaría, no sé si podréis contestarnos vosotros, nos gustaría saber cómo han sido los procesos de selección de personal. ¿Se ha garantizado igualdad de oportunidades? Nos vamos a abstener. Galdera erantzuteko dagoen erantzuteko? Udalak hitzarmenak egiten ditunean hirugarren sektoreko eragileekin eta eragileak kasu hontan elkarteak izan edo beste motatako eragileak izan, udala ez da beste eragileen hautaketa prozesuetan sartzen. Berdin, izan Goizeguzkik norbait liberatua izango balu, izan CDH-ek norbait liberatua balin badu eta baditu, edo izan, kasu hontan, Bidea izan edo beste elkarten bat izan. Udalak ez dauka eskumenik hitzarmenak egiten ditun hirugarren elkarteekin jartzeko. Hitzarmen horietan jartzen dena da ze baldintzak bete beharko lirateken, ez? Berdintasun printzipioak, hizkuntza eskubidei dagokionez, eta bar. Baina inondik inoa ezin dugu egin hori, udalak dauzkan zerbitzuetan eta kontratatzen diren enpresen hautaketa prozesuetan sartu ezin dugun bezala. Ezin dugu sartu hortan, bai? Orduan, hitzarmenak lotzen dutena da, ze helburu edo ze interes publikori erantzungo zaion lankidetza hitzarmen horren bidez, bai? Baina hautaketa prozesuan udalak inondik inoa ezin du sartu. Bai? No sabemos si ha habido un proceso de selección, ¿no? O sea, igualitario. Igualitario. En igualdad de oportunidades. Con igual de oportunidades. O sea, es decir, que, por ejemplo, Bidea, a las personas que tiene trabajando, no las ha elegido directamente, sino que habrán pasado por un proceso de elección, porque al final es una organización que se nutre de dinero municipal. Entonces, nos gustaría saber, simplemente por saber cómo han sido los procesos de selección, sin más. Berriz aipatuko dizut, edozein eragiletan ez, aipatzen dezuan hainbat adibidetan, deialdiak publiko egin izan dituzte. Eta komunikabideen bitartez, orain buruz batzen naiz, komunikabideen bitartez, gurekin hitzarmena daukan eragileren batek, deialdia egin izan dula, profil konkretu baten bila zebiltzalako. Baino, edo lanbideren bitartez, baino berriz diote, guk ezin dugu hortan sartu, izan, nahi dezuelako, Hernani burujaberekin lotu kontu hau. Baina, esango izuet, Hernanin eta Hernaniko udalak hitzarmena daukan edozein eragilerekin ezin degula hortan sartu guk. Markatzen dituguna da, interes publikoari begira, bete beharko liaken funtzioak eta bete beharko liaken profilak. Baina hautaketa prozesuan eta kasu hauetan aipatu dezun adibidetan, deialdiak modu publikoan egin dituzte. Gainontzeko udal taldeek, bozketara pasako ga, orduan.
Diru laguntzen 2026 eta 25 epealdiko plan estrategikoaren aldeko botuak, EH Bildu udal taldearenak kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak EAJ udal taldea, Euskal Sozialistak udal taldea, eta Elkarrekin Podemos udal taldeen kontrako botuak. Hontaz, onartutzate, abstentzioa barkatu, abstentzioak, honekin onartutzat ematen da diru laguntzen plan estrategikoa. Laugarren puntura egingo dugu salto, lehen aipatu dugu, zer ikusia dauka Hernaniko udalaren etxeko zaintza zerbitzuaren kontratu esleitzarekin. Orain dela pleno batzuk zerbitzua kontratatu ahal izateko oinarriak ekarri genitun eta prozesu hau martxan jartzea. Dokumentazioarekin batera bidali zaizue kontratazio mahaiko akta. Esan prozesu honetan 3 enpresek aurkeztu dutela beraien proposamena. Enpresa bat prozesutik kanpo utzi dela minimo edo gutxiengo tekniko edo puntuazio teknikoa lortu ez dulako, eta lehiatu duten beste bien artean aurrerantz sozial kooperatiba izan dela puntuazio handiena lortu duna. Hortaz, gaur plenora ekarriko genukena da formalizatu alizatea edo hurrengo bide ematea onartza pleno honek kontratua sinatzea enpresa kasontan kooperatiba honekin. Esan kooperatiba honek behin irabazle suertatuta aurkeztu beharreko dokumentazioa aurkeztu duela eta ezarri beharreko bermea buruzainez 86.000 euroko bermea ezarri duela. Orduan, formalki pasako genuke plenotik onartu alizateko eta 15 eguneko epe bat irikiko litzateke egon daitezen gainontzeko rekurtsoak egoteko. Eta honekin albidetuko genuke urtarrilan batetik aurrera kontratu berria indarrean jartzea. Horren inguruan, pentsatzen dut erronda Elkarrekin Podemos, Jaione? Hau ez da berri matea, ez? Bozkatu inbarren, bai. Vale. Nuestro grupo se va a abstener en este punto. Como ya lo dijimos en la comisión, no es que no estemos de acuerdo en la mejora de los puestos de estas personas, sino que pensamos que unas políticas de izquierda tienen que ir más allá y dar pasos para la remunicipalización de estos servicios. Ponemos de ejemplo, últimamente hemos estado indagando un poco y ponemos de ejemplo a vuestras compañeras de EH Bildu Berakaldo, que en su propia página web dice: en el actual modelo privatizador prima la rentabilidad económica frente a la rentabilidad social, creando peores condiciones para las trabajadoras, y esto afecta directamente al servicio. También anuncian su voluntad de llevar a cabo remunicipalizaciones como el servicio de ayuda a domicilio, la intervención social, trabajadores de mantenimiento de los polideportivos o la limpieza. En esta misma línea se manifiesta también EH Bildu Gasteiz, Abanto, Basauri. Entonces, simplemente se nos viene una idea a la cabeza, y es que esto nos puede indicar que donde gobierna Bildu es complicado o imposible y donde no gobierna pues es una oportunidad. Entonces, que ya se está moviendo todo el tema de las remunicipalizaciones de servicios dentro de vuestro propio partido. Eskerrik asko Jaione, ez da gainontzeko taldeek. Eta EH Bildu Hernanik ere bai. Berriz esango dut, eta ez da izan bat aldiz esango duten, ondo guztian azkatukoa, eta EH Bildu Hernani ere bai. Eta gure gobernu programak gure ikusten malin badituzue, zuek behin eta berriz esaten dezu eta gaur aztu intzaizu esatea. Zuek esan izan diguzue. EH Bildu Hernanik esan izan du remunicipalizazioaren alde, eta berriz ere esaten dugu. Bai. Baino esan dezu, politikaz de izquierdas. Politikaz de izquierdasen ezaugarritakoa bakizu zein dan? Langileekin eseritzea. Langileak entzutea. Egon zate etxeko langileekin? Zuek etzate egon? Gu bai? Egon gea beraiekin. Eta neurri horrek eta kontratu honek zer suposatuko duen irakurri dezue kontratua? Badakigu hobekuntzak asko dituela, hori badakigu. Baina publifikatzen bada, segurazki kondizioak igual hobeak izango litzateke. Bale, alegia ez dezuela irakurri. Ze esan diazunarekin argi gelditzen da ez dezuela irakurri. Bai? Ze guk azaldu izan degunean prozesu hau guztia,
kontratua eta plegoak diseinatzeko garaian, edo ez zeate adi egon, edo ez diguzu entzun. Ze remunicipalizazioak gaur egun remunicipalizatu izan bagenu etxeko laguntza zerbitzua, langile horiek kondizio okerragotan geldituko zian. Eta hau esan dugu, eta berriz ere plenora ekartzen duzue eslogan moduan. Hortaz, EH Bildu Hernanik ere bai. Baina EH Bildu Hernanik, gobernuan dagonez eta gestionatzen ari danez, bide hori lantzen du eta bitartean eta ezendan bitartean mejorak implementatzen ditu. Hori dalako guk hartu dugun konpromisua eta langileekin egin dugun lana. Lehenengo aldiz eta ez da, lehenengo aldiz ez, baina ez da ohikoa izango eta kontatu ingo dut, igual langilea hitzaile gustatuko, baina kontatu ingo dut. Aurrekoan langileak etorri ziala, gobernu talde honi zorionak eta eskerrak ematea. Publikoki egin zutela eta zeukatelako behar bat pertsonalki adierazteko. Eta hori da, segurazki nik urte hauetan emango duten poz handietako bat. Sektore feminizatu eta gutxietxi bat zaintzara dedikatzen dana, etortzea beste lekuetan grebak egin behar izaten dituzten bitartean, gobernu hau gestionatzen ari den bitartean, bulegora etortzea eta esatea, behar dugu zuei eskerrak ematea. Eta guri eskerrak ematea da, gaur onartzera goazen kontratuari bide ematea. Ze gaur onartzera goazen kontratu honek, gaur egun remunicipalizatu izan bagenu baino, baldintza hobeak emango dizkielako langile hauei. Eta beti esaten dizuet, prest gaude elkarrekin lan egiteko, baino lan egin behar da. Lan egin behar da. Dokumentuak irakurri egin behar dira eta egiten dian proposamenak dokumentuetan dauden edukietan oinarritu behar dira. Eta argi gelditzen da, beste behin ere, zuek hemen ez dezuela hori egin. Zakit, ronda itxe egingo dugu. Ahora tenemos unos ejemplos claros en los que nos vamos a poder apoyar para buscar el camino de cómo poder llegar, por lo menos a estudiar las remunicipalizaciones en las mejores condiciones. Beti eskua luzatuta auki dugu, ze gu ez ga orain lanean hasi. Gu aspalditik gaude lanean eta hori badakizue ondo. Honekin, bozkatzera pasako gea, Hernaniko udalaren etxeko zaintza zerbitzuaren kontratua esleitzaren aldeko botuak, EH Bildu, EAJ eta Euskal Sozialistak udal taldeak, kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos udal taldearena. Hortaz, lizitazio berria edo kontratua esleitzea onartu egiten da. Bost, 6 eta 7 puntuak ditu jarraian 3 puntu berez aparte dijoaztenak edo aparte bozkatu behar ditugunak, baina kontestu eta lanketa baten baitan datozenak. Hau ere testu inguratu egingo dut, hainbat ordenantzan aldaketa batzuk txertatzeagoaz, baina lanketa polit intenso baten ondorioa dan ordenantza aldaketak. Hemen ere berriz ere balioan jarri nahiko nuke eragile desberdinekin lan egitea, udal talde desberdinen artean lan egitea, sagar eta sagardo maiko eragile guztiek adostutako ordenantza aldaketak ekartzen ditugulako. Hilabete luzetan lantzen aritu ganak eta hauen bideragarritasuna ikusi deguna eta martxan jarriko deguna. Txotx garaiaz hitz egiten ari gea, txotx garaia badakigu herri honentzat eta sagardo eta ostalaritza sektorentzat eta gure kulturarentzat oso garrantzitsua den garaia badala, baina badakigu ere, datorren jende larun batetan gehien bat etortzen den jende oldeak ere, hainbat desoreka sortzen ditula eta hainbat ezin egon sortzen ditula kudeatu beharrak. Modu desberdinetan kudeatzen eta neurri desberdinak urteetan zehar jarri izan ditugu, baina orain dela bizpahiru urte diagnostiko bat egin zen, diagnostiko horrek nolabaite konklusio batzuk atera zitun sagar eta sagardoaren maiko eragilek ontzat eman genitunak, ondoren beste lanketa bat eginda eta lanketa horietan hildo estrategiko batzuk definitu dira, hildo estrategiko horietatik ekintza plan bat osatuko delarik. Eta ekintza planan importanteena zen eta egingo ditugun ekintzak denak ere markatu ditugun helburuetan oinarria edo eragina izatea eta ez ekintza planak suelto izatea inongo logikarik gabe.
Horrekin, hilabete luzetako lana izan da, eta hoien emaitzetako bat da lan hildo bati eustea. Eta lan hildo horietako bat nolabait da bisitarien eta bertakoen arteko oreka hobetzearena, ez? Horrekin, hortaz, udal jabetza ofizialki edo izango litzatekena udal jabetza publikoa okupatzagatik tasa bat jarriko genuke. Tasa bat, nolabait ere, Hernanira datozen autobus antolatuei modu egokiagoan erantzun ahal izateko. Bai, asko dira Txos Garaiko larunbatetan etortzen dian autobusak eta askotan talka egiten du Hernaniko eguneroko bizitzarekin. Bai, ordendantza honetan jasotzen duguna da Txos Garaiko larunbatetan autobus antolatu hauek ibai ondon aparkatu beharko dutela eta deskargatu beharko dutela. Askotan gertatzen dalako zerbitzu erregularrei, geltokietan zerbitzu erregularrei eragin egiten dietelako eta desorekak edo desajustak sortzen dielako zerbitzu erregularreko ordutegietan. Eta honekin lortuko genukena da, jarriko dugun erreserba sistema baten bidez, Hernanira datozen autobusak jada jakitea Hernanin aparkatzeko plaza bat izango dutela. Plaza hauek guztiak Ibaiondo poligonoan izango dira, reserbatu egin beharko dira, eta plaza horiek kudeatu alizateko eta ondor antolatu alizateko tasa bat onartzera, horientzako tasa bat onartzea guaz hontan. Bai? Hemen kontraste desberdinak egin ditugu, eragileekin kontrastatu dugu, udal taldeen artean kontrastatu dugu eta denak ontzat eman dugu, 35 plazatik gorako autobusei egun osoko aparkalekoa ziurtatzagatik €100 tasa bat jartzea, eta 9 eta 34 plaza bitarteko ibilgailuei, berdin, egun osoko eta espazio bat reserbatua eta ziurtatu eukitzagatik €60 tasa jartzea. Bai, esan bezala, lanketa oso baten puntuetako bada, lan integral bat erabaki desberdinak agertzen ari lan integral baten barruan eta plan integral baten barruan, hau da bat, badakiguna hori hartzuna izango duna, baina hau da bat beste askoren artean. Baina gaur tramite hori hau egingo deguna da, jende aurrean jarriko deguna da, datorren Txos Garairako indarrean euki ahal izateko. Zait honen inguruan zerbait aipatzeko edo baote dagon, Euskal Sozialistak udal taldea, Ricardo? Bai, gu aldeko bozka emango diogu. Bueno, pues porque aunque a veces se nos diga que no hacemos propuestas, yo estoy convencido que esto lo hemos propuesto más de una vez. Entonces, como nos parece una manera muy acertada de intentar ordenar la afluencia de gente que tenemos en Hernani en la temporada del Txotx y con ello intentar paliar las consecuencias de esa afluencia masiva de gente, pues votaremos a favor. Eskerrik asko, Ricardo. Ez zait gainontzeko zerbait esateko? Bai, Jaione. Bai, bakarrik esatea, Ricardo esan duen bezala, esta era una de nuestras propuestas de hace ya 3-4 años. No le llamábamos tasa de 100 euros, sino que buscar la manera de limitar el acceso de los autobuses. Entonces, es de agradecer que por fin se vaya a poner una medida así para la tranquilidad del pueblo. Bueno, hemen mundu guztiak, zerbait esan nahi zuen, ez da izan. Bai, berriz ere, proposatu genuen handela 5 urte, baina ze lanketa ekarri zenuten? Ez errez, eta proposamenak egiten dunari ere badagokio lanketa bat ekartzea, ez? Hemen desberdintasuna zein da, eta hau da importantea, ez? Neurri batzuk ezartzen dianean, sortuko dian albo eraginen azterketa bat ere behar dute. Eta holako ezer etzen duten egin. Bai, tasa turistikoa hitz egiten zen, tasa turistikoa ezin danean egin. Bueno, formula bat bilatu da eta zorionekoak izan gaitezen, eta oso ondo proposamenak. Bueno, baina, karo, proposamenak bota ditzazkegu, bai, pues airera. Bueno, hemen egin da, lanketa sakon bat egin da eta importantena, ez? Badagola ekintza hauetako guztietarako hildo eta marko estrategiko bat, ekintzei zentzu bat ematen diena, eta hau da importantea. Ekintza guztiek badutela zentzu bat, eragina dutela gero beste kontuetan, baina dena neurtzen dela, bai? Utzeko jazue hau esaten, bai? Utzeko jazue hau esaten. Bale, honek, Ricardo, bai? Sozialista. Bale, mila esker. Bai, proposamenak izateko, aurrera eramateko gero lanketak behar dira, klaro.
Pero ¿sabes lo que pasa? Que la oposición no dispone de los recursos, porque los técnicos hacen lo que el ayuntamiento, o el equipo de gobierno, pues considera, porque tiene que llevar a cabo su programa de gobierno, lógicamente. Entonces, si tú estás dispuesto a que los técnicos hagan la lanqueta de las propuestas que tenga la oposición, y perdona, he dicho tú, pero digo, si el equipo de gobierno está dispuesto a que los técnicos, pues bueno, utilicen parte de su jornada laboral a sacar adelante las propuestas de los grupos de la oposición, pues bienvenido sea. Eskerrik asko uste politika ulertzeko modu desberdina dauzkagula, ze guk egia da gestionatzen ari ganean eta behin proposamenak aurrera joaztenean teknikoekin landu eta egin behar dierala, baina guk proposamenak aztertzen ditugunean udaltalde bezala eta askotan teknikori gabe proposamenak lantzen saiatzen ja, eta gero kontrastea egiten. Hortaz hitz egiten dut, eta ulertzen balin badegu, eske kontrajarri itentzate, ulertzen balin badegu oposizioan egotea dela etorri proposamena egin eta jutea, eta gero kontrako zean eskatzen dezue eta baloratzen dezue positibo elkarrekin lan egitea, bueno, pues hori esaten dut, ez? Proposamenak egiten dian minimo, lanketa minimoat behar dutela, ez? Eta hori da, lan egiteko moduak ulertzeko desberdintasuna dauzkagula ziur aski, bai. Honekin bozkatzea pasako ga, bai. 2005garrena, puntuz puntu jungo ga, 5garrena esplikatu dut, urrengoan lotuta dauden besteak esplikatuko ditut, bai. 2026-erako udal jabetza publika okupatzagatik ordaindu beharreko tasen ordenatzen aldatzearen aldeko proposamena, hau batez, onartzen da. 6garrena honekin lotuta dago ez, hau bide espazio publikoa okupatzagatik jartzen dugun tasa honek, gero ere, oinezkoen eta ibilgailuen zirkulazioak ere arauketa bat eskatzen du, eta 36garren artikuluan aldaketa bat. Testua literalki erakurri beharrian, aipatu doko detena da, pixkat hasieran aipatu detena, ez? Honen helburua zer da, larun batetan herriko ohiko zerbitzuak eta ohiko mugikortasunak inungo eragozpenik gabe lanean jarraitu ahal izateak, hortaz antolatutakoak eta salbuespen egoeran baimendu gabe dauden autobusek, beraien karga-deskargak eta aparkatzak ibai ondon egin beharko dituztela. Esan bezala, beti ere, eta 36garren artikuluan jasotzen da, udalak salbuespena jarri ahal izango dituguna. Adibidez, herriko eragile batek antolatu du zerbait herrian eta autobusa sartu behar du, edo, herriko eragilei eragozpenik ez die sortuko honek, bai? Beti dalako eta lanildoetako bat dalako, herriko txotx garaian nolabaiteko herriko eta herritarren ohiko bizitzan eraginik ez izatea, ez? Orduan, herriko eragileek autobus bat sartza beharko balute, gaur egun egiten duten bezala, baimen eskatut arazorik elitzake egongo. Hori guztia jasotzen du 36garren artikuluak formalki redaktatuta, bai? Eta honen inguruan zerbait aipatzeko, ez? Bozkatzera pasako ga, orduan, bai? Oinezkoen eta ibilgailuen zirkulazioa eta trafiko legea austengatiko isunak arautzen dituen udal ordenantzaren aldaketaren aldeko botuak. Hau ere, hau batez, onartzen da. Eta 7garrena ere, lanketa honekin batera datorrena da, eta askotan gure artean hitz egin izan deguna, udaltaldeen artean eta hitz egin izan deguna, eta segurazki herritarren askoren artean ere komentatutako kontu bat da, ez? Herritarren elkarbizitza eta bide publikoan erabilera eta garbiketa arautzen duen udal ordenantzan aldaketa bat egitea. Kasu hontan izango litzateke pixagatiko isunen aldaketa bat egitea, bai? Guk orain arte ordenantzan daukaguna da jarrita 100 euro bitarteko isunek azkar ordaintzagatik 150ko obaria daukatela, eta 100etik gorako isunek azkar ordaintzagatik 160ko obaria. Gure ordenantzan, elkarbizitza ordenantzan, kalean pixa egitagatik isuna 200 eurokoa da, hortaz, orain arte ordenantza eduki dugun moduan, azkar ordaintzagatik 60 euro ordainduko lirateke. Pixa eta lekuzkanpo pixa egitea bada txotx garaian herri hontan dugun arazo handietako bat, bada denoi kezkatzen gaitun eta denoi haserretzen gaitun kontu bat, eta nolabait bitartekoak jartzen badira ere, ikusten dugu bitarteko horiek erabiltzen ez dituzten pertsonei zigortu behar zaiela. Jarraituko luke
pixen kasuan isunak 200 eurokoa izaten, baina aldatuko genukena da, 160ko obari izan beharren, 150koa izatea, kasu honetan, eta azkar ordaintzagatik 100 euro ordaindu beharko lirateke. Aldaketa praktikan zen izango litzateke, 60 euro ordaintzetik, 100 euro ordaintzera pasako ginatekela, ulertzen dugulako eta uste denak bat egiten dugulako lekuzkanpo daudela, etxos garaian ikusten ditugun hainbat jokaera honi dagokionez, bai. Ez dait honen inguruan zerbait aipatzeko edo badagon, ez, bozkatzera pasako gardun. Herritarren elkarbizitza eta bide publikoaren erabilera eta garbiketa arautzen duen udal ordenantzaren aldeko botuak, hau batez, onartzen da. Honekin esan, gaur onartu aurretik zinezko izan dela sagar eta sagardoaren mailaren deialdia egitea ostegunean egingo dela, eragile guztiekin kontrastatu da, eta ulertzen dugunez, segurazki gaur onartu ditugun neurriek oihartzun handia izango dutela ere, hau guztia ondo azaltzeko ostegunean prentsa konbokatua degula, hau ondo testuinguratu eta ondo azaltzeko, bai. Honekin, ezoiko deialdian gaudenez gaurko, bai, barkatu Mikel, EAJ udaltaldea. Ez esan dezu, ostegunean txotx maila dagoela. Txotx maila ja ez, sagar eta sagardo maila. Bai, deialdia iritsiko zaigu lauerako. Ez dakit iritsian ez dekorre ikusi, ez dakit horren buruz esaten ze ordutan dan, 3:00, bai. Lauean ostegunean 3:00, eta ez bada iritsi gaur deialdia, pues iristea arregongo da, bai, jakiteko. Bale, esan bezala, honekin ezoiko deialdia denez eskaera eta galderen tarterik ez dago, gaur lanak eginda, onarte. Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai, galderatxo bat honen inguruan. Prentxaurrekoa egiterakoan, oposizioa ere horre egongo da? Landu dezakegun kontu bada, ulertzen dugu neurri hau ez dela udalak bakarrik hartu duna, sagar eta sagardo maiko eragile guztik hartua dutenak, guk ulertzen dugu, landu dezakegun kontu bada, hitzein dezakegun kontu bada. Bai, bale, urrengo, abenduko osoko bilkura arte.